eta ongi etorri Gabonetako jaialdira. Aurten, urtero bezala ikuskizun bikainak aurkeztuko ditugu. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Hola, buenos días y bienvenidos a todos y a todas a nuestro Festival de Navidad. Este año, como en todos, os presentaremos unos espectáculos excelentes. Esperamos que os guste mucho. Orain lehenengo mailako ikaslak izango ditugu eszenatokian. Gelan bihotzez prestatutako muntaia ikusiko dugu, gabonak dira edo non. Ahora tendremos al alumnado primero en el escenario, con un montaje musical. La Navidad está en cualquier sitio. Un fuerte aplauso, Txano Beroba! Gabonak eltzea daude, eta San Felix ikastetxeko jolastokian lagun kuadrilla bat elkarrekin hizketan ari dira. Aizu, zuk nori eskatzen dizkiozu opariak? Nik olentzer hori, nori bestela. Bai, nik ere baino eskolan entzun dut, badaudela beste pertsonai batzu opariak ekartzen dituztenak. Bai, noski nire kasuan, Paraguai erreiemakoa ekartzen zidazten. Jopetak gainera hiru dira, zelako muturra. Badakizu ezer, nik badut lenguzu bat Ingalaterran eta har Santa Clausi eskatzen zizkion. Ni Senegalen Papa Noeli eskatzen nio. Orduan, olentzero erreganagoa Papa Noel Santa Clausen bat jende. Baina zergatik beste pertsonak? Berdin dio non, gabonak dira ere duena. Let's get it back,